Aitatxirekin ikusten zituen txikitan Jon Celestino musikariak pilota partidak, sukaldean. Ari ikasi zion, beti izanen dela ederragoa, 21 doan pilota partida, 21 doana baino. Naiz eta gero, zure herriko pilotariak galdu. Lehiaren kultura, kulturaren lehia. Izkokorri lehioak irekitzeko batu ditugu mai bueltan 3 lagun. Idazlea eta itzultzailea da Danele Sarriugarte Elgoibartarra. Beste zerbait izeneko eleberri mutante argitaratu berri du. Haren ibilbideko 3. Idazlea zein itzultzailea da Mikel Aillon Laudiotarra ere. Eleberri bat, ipuin liburu bat eta hainbat antzezlan idatzi ditu. Urruzuno literatur lehiaketako egonaldien koordinatzailea ere bada. Oiana Arana Eskoriatzarra bertsolaria eta idazlea da. Baita hainbat edabidetako ohiko sinadura ere. Lazunak azkazaletan izeneko poema liburua da argitaratu duen azkena. Eta anabasa honetan gidari eta bidelagun, Amets Aranguren. Danele, Oiana eta Mikel, ongi etorri, eta eskerrik asko gonbidapena onartzagatik. Zer diozue Celestinoren aipuaz? Bueno, eskerrik asko zuei ere bai, gonbidapenagatik. Eta nik ere ikusi ditut pelota partidu batzuk nahi txitxakin. Eta esango nuke, egia esan, kirol partiduetan erabat ados nagoela, ez? Jon Celestinok esaten duenakin, inork ez duan espero hau esango nuanik, baina eskubaloi zalea naiz, eta eskubaloian desde luego asko zobea da, 21 bat partidu bat, 24 baino. Gero nere arloan, ona etorri aurretik egon gara pixkat komentatzen, bakoitza arlo elkartzen dian, baina bakoitza bere berezitasuna ditun arloetatik gatoz, eta agian lehiaren kontuan nabarmenen bertsolaritzan dago, eta, Oiana bertsolaria da. Eta orduan gure arloan esango nuke, batetik bertsolaritzan ere esango nuke, bestea, esan dezagun, saio hon bat egiten ari baldin bada, zuri ere aldizula lagundu zentzu baten, ez? Eta idazten ari zarenean baita ere besteak ari direnean bere proposamenak egiten eta beraienetik ematen hori aberasgarria dela norberarentzat izan daitekela. Baina ez da inerraxan neurtzen 21 bat zer den, ze igual bakoitza jolas batean jolasten ari da, ez? Eta hori. Baina, bai, eskubaloian, behin, nahiago eta 20 bana. Eta gero arloetan ez dakit lehia termino horietan hainbeste ulertu daiteken idazketaren kasuan. Beste modu batzuetan ematen da, baina ez da hain zu buruz buru beste pertsona batekin aurrez aurrez. Bertsolaritzan bai gertatzen den bezala. De hecho, buruz buruko daude. Nik Celestinoren hitzetan azpimarratuko nuke Ari ikasi zion. Hau da, uste dut, lehiaren kontuan dala, edo lehiaren emozioa nolabait ikasitako gauza bat dela. Eta uste dut, Danelek sakona esan dezuna, eskerrak zugeldu. Nik ere bezala nik eskubaino komentariak egiten. Ez, baina ados nago zurekin, erabat, esan nahi dut, argi eta garbi emozionanteagoa da, ez, zera hori, baina ez ote den gauza bat, hori ez, oso ikasia bezala, ze azkenean, eta ados nago, izan duzun bigarren parte horrekin, ez, lehia hori kenduta dagoen kooperazio hori, asko zera interesgarriagoa da, ez, nola elkarri laguntzen diogun, beste leku urrunago batera iristeko, ez, eta igual hori simplifikatu dugu edo minimizatu dugu bakarrik lehia horretara edo rollo espektakularren era edo ez dakiz ere, baina inkluso hori igual taldeka egiten dien kiroletan ere bai, igual interesgarriena, ez dakit futbol edo eskubaloia aipatu zu, eskubaloi partia batean igual interesgarriena ez da batak besteari irabaztea baizik eta talde berean zer eraikitzeko gauzak garen, nola baita, edo zer joko egiteko gauzak garen, ez, gero arerioa daukagu aurrean, baina nolait guk zer egiten dugun, eta uste dut hori polita dara ere bai, ez? Nik beste buelta bat eman nahi diot aipuari iruditzen zait, oso aipu hona iruditzen zait, baina arrisku batzuk dituela aipu honek, eta hain zuzen ere, nik beldurra neukan arrisku horretan erori garela podcastoa astearekin batera, eta da, kulturgintzaz hitz egitera etorri, lehia terminoa tartean sartu, eta kirolari buruz berbetan bukatzea, ez? Iruditzen zait oso interesgarria lehia erdigunean dagoenean, kulturak eta kirolak hartzen duten
antzekotasun horri buruz hitz egitea, uste dut literaturan edo antzerkian baino bertsolaritzan Danelek aipatu den bezala dela agerikoagoa hori, eta uste dut lehia modu sano batean ulertzen hasiko bagara, kirol terminoak erabiltzeari utzi behar diogula horretarako. Bai, erabat ados, eta gainera, lehen Mikelek esan duan horren arira kooperazio horri buruz edo, eske, azkenean ez dezu idazten edo ez dezu bertxotan egiten edo ez dezu idazten holtza gainerako edo berako edo jarduten holtza gainean beste jende bat ez baldin badago hori egin, ez da utxetik sortzen den gauza bat, ez naiz eta literaturaren kasuan zehazki genioaren figura den etengabe sartzen duten gauza bat, ez? Baina edo are modu nabarmenagoan zineman naiz eta menagoa igara grabatzen da ez dakizen jende dago atzean naiz eta ikuslek ez dut ikusiko, ez? Baina posible egiteko jende pilo bat dago eta gero bat batean sinatzen du pertsona batek eta horrek hartzen du ardura osoa naiz eta gero kredituak dauden eta beste, baina orduan, hori esan nahi nuen arira itzulita berriro, jarduera bera ez dela posible, beste eredu batzuk ukigabe, beste, etengabeko erantzun hori ukigabe baita ere. Eta nik uste dut kiroletakoa bertsolaritzarekin askotan nabarmenagoa dela, ze beste jardunetan ez da hain erreixa kiroleko moduko leia bat ezartzea, eta kirola da paradigmatikoena leiari dagokionez, ez? Bai. Iruditu zait, aipatu ditugun gauzetan interesgarriena dela, ez, aipatu zuen kooperazioaren kontua, ez, eta Danelezuk zure azken liburuaren arira eman dituzun elkarrizketetan ere asko azpimarratu duzun kontua da, ez, liburu hau ez dut nik bakarrik idatzi, ez, liburu hau beste liburu batzuk existitu direlako, beste aipu batzuk existitu direlako gertatu da, ez, eta uste dut paradigma hor kokatzen baldin badugu asko interesgarriagoa dela kulturgintzaz hitz egitea, ez, eta lehia beharrean kooperazioa hitza jartzea erdigunean. Nik uste dut azken batean txapelketa batean edo lehiaketa batean dagoen gauza, egon daitezken gauza interesgarrienen artean, interes gutxien daukana lehia da, nik uste dut. Hor gertatzen diren gauza guztien artean, horrek daukan nire ustez balio gutxien edo dena dalakoa, ez, baina bizigaren munduan bizigara eta... Eta barkatu, hariniz, badakit esin naizela gaiztoaren paperetik, eta oraindik ere pizkaturtik segitu nahi dut. Aipatu duzu, igual kooperazioa sartzen denean pizkator eragiketa hortan aldatzen dela, baina lehiak duen onena azpimarratu beharko bazenute, baduzue argi pizkatek harritaia kulturaren mundura, Ni hasiko naiz, eustot bertsolaritzaren ikuspegitik nahiko erraxa dela, honi buruz hitz egitea, eta guri edo niri lehiak aportatzen didan gauzarik garrantzitsuena da, derrigorrez neure burua entrenatzeko posizioan jartzeko behar izan hori sortzen didala, ez? Txapelketarik egongo ez balitz, seguruenik ez genuke horren beste pentsatuko zer egin nahi dugun, horren beste landuko gure jardun artistikoa, orduan niri lehiak hori aportatu dit, eta uste dut, hori azpimarratzea ere interesgarria dela. Naiz eta berez interesgarria litzaken lehia faktore horretatik kanpo ere etengabe hobetzeko, etengabe entrenatzen jarraitzeko motivazio horiek ere izatea, ez? Askotan komentatzen da txapelketak eta gero, eta goratzen dut adibidez Aro Arrizubietak azken Arabako irabazi eta gero hori esan zuela, ez? Berak nahiko lukela entrenatu plazarako, txapelketarako entrenatzen duen bezala, eta horretarako plazak izatea dela komenigarriena, edo plazak eduki behar direla, ez? Baina, uste dut Mikelek epatu den bezala, bizigaren munduan bizigara, eta hori dago, orduan lehiak niri hori aportatzen dit. Bai, nik uste dut, hemen, barkatu digresio txiki bat, ez, eta askotan hitz egiten da, adibidez, ni Bilbon bizi naiz, eta Bilboko metroaz asko hitz egiten da, ez, metroak hiria vertebratu du, eta metroa zelako gauza ona den hiriarentzat, eta ez dakiz ere, baina nik beti galdetzen dio nire burari. Metroan gastatu den dirutzarekin ez ote zen posible gauza hobe bat egitea, esate baterako, tranbia sare bat zulatu beharrik gabe hiri osoa, askoz ere azkarragoa izango zera, gutxiago kutsatuko zuena segurazki eta barez. Orduan, honekin esan nahi dudana da, ados nago mundu espektakulu etengabeko batean bizi gara, mundu honetan, eta beraz,
lehiak distira ematen dio espektakuluari, nolabait, eta egia da ados nago Jan izan duenarekin, eta literaturan ere behar bada antzekoa da, ez dakite, lehiaketa batera aurkeztu behar baldin bauzu testu bat, behar bada gehiago saiatuko zara, edo eukiko dituzu hor motivazio batzuk, igual ekonomikoak izango dienak ere bai, edo dena alakoak ez, baina hori existituko ez balitz, ezote genituzke mekanismo interesgarriagoak garatu ahal izateko gure gaitasuna gare gehiago, ez, edo hori, lehen pentsatzen dut askotan aterako den hitza, ez kooperazioaren bitartez, ezote ginateke iritziko leku interesgarriagoetara, ez dakit, egia da, gaur egun lehiak ematen digula hori, ez, bultzada hori, edo nola baitez. Zure digresioa izteko, aparte Bilboko metroa ez da iristen Bilboko auzo guztietara, orduan hain ona ez da. Eta zuek esan dituzuen gauzen arira, igual, eta zure galdera irantzunez baitera amets, bi kontu esango nituzke, Oianak esan duenaren hildotik, ematen dunan ikusteet lehiak, eta kasu hontan nik ez da pentsatu beste lehiaketetan, baizik eta zuk miresten dezun, barra inbidia diozun, barra danadalakoa pertsona batek ateratzen duanean liburu bat, hori igual izan daiteke pizgarri bat. Bai, hor, nik esango nuke lehen ere bai aipatu dugunean bizkat literaturan lehia edo nun eman daiteken uste dut inbidiaren eremuan gertatzen dela, ez? Egia kontrako estarretiken adibez inbidiari buruz hitz egiten zutela bertsolariek eta iruditzen oso ausarta eta oso beharrezkoa aipatzea, ze da afektu bat oso potentea eta gertatzen dena, ez? Egoa jokoan dagoen arlo askotan, eta orduan iruditzen zait, igual baldin badaukazu, osea, eduki dezakezula, gainera gu sistema baten bizigera nun elkar ezagutzen dugun, jendea elkar ezagutzen dezun, ez da pertsona bat abstraktu, aunque igual pertsona abstraktu batekin beste modu batera altzera askoz gehiago gaiztotu, ez? Baina, orduan igual baldin badaukazu demagun pertsona badala, pertsona horrek ateratzen duanean liburu bat, edo gubio batera ginean, eta berak atera ditu ez dakizen bat liburu, eta berari eman diot ez dakizer, eta berari ematen dizkiot elkarrezketak, uste hori ziuraski gertatzen dela, eta uste ez dela ez dakitez, jeloskortasunaren ari edo bidearen ari beti esaten da, tipo ez eukitzeko, eta uste gehiago dela identifikatzea pixka zera iden esaten hori, ze zua izera inbidea ukitzen beste pertsona hori, eta pertsona hori da bere bizitza egiten bere arazoekin, eta zu zaude hor, zure aurrekonturi gabeko pelikula asmatzen, eta aldiz, igual, hori nik uste, lortzen baldin badazuk analizatzea zure buruaren lagunagoa izan da, igual altzaitu bultzatu lan egitera gehiago, lantzera gehiago zure zera, eta iruditzen zait adibidez txapelketak aipatu dituzunez, eta entrenatze saioak zuek elkartu egite zerate lau lagun, ez dakize bertso eskola egiteko. Eta orduan horrek ere, aizerate, lehian, baina aldi beran elkarrekin, ez? Eta gogoratzen ez maidera regek ere argiako elkarrezkaten esatezu, gugoaz Gipuzkoako txapelketara danok. Ez, pixkat, eta hori igual literaturan gehiago kostatzen da, nahiz eta gero azkazun zure lagunak, eta oran zure lagunak idazte dutenak, eta niretzak hori sorta hundia ez, beraiekin, eta adibez, beraiek lantzen ari dian hori, zuretzako pizgarria izan daiteke. Baina, karo, horra adibidez, inbidiarena, balego, kudeatzeko beste modu batzu daude, eta aparte laguna baldin bazerate, espero dezagun igual daukazuela laguntasun bat, eta ez areriotasunezko laguntasun bat. Ez dakit, oiek etorri zaizkit. Eta gero lehiaketena esan dezuna, baita ere, ez baleude como korse oiek agian beste zerbait sortuko zala, karo, lehiaketaren irizpideak zein dian, horren arabera sortu behar dezu pieza ere bai, ez? Eta batzutan, ni egon izen epaimaietako esperientziatik epaimaikide moduan, batzutan ez duen beste mugatzen testua, baizik eta azalpenean esaten dena, batean azten da irizpide batzu betetzeko azalpen batzuk ematen da esan dezu, eske, igual proiektu guztiek ez daukate argumentuan hainbesteko indarra, igual proiektu batean ahotsa da importantena eta beste batean nola garatuko dan, eta orduan adibez denboraren plangintza esplikatzea nola landuko dezun da tal bakoitzan nun, orduan horra adibez bai ikusten da baitere zuk esan dezun hori.
Bai, esan duzunari Danele, gehitu nahiko nioke, aprobat da sakontzea esan duzunean ez, baina leia dun espektakulo batez ari garenean, bertsolaritzan txapelketa edo dozin sariketa izan daiteken moduan, kontuan hartu behar dugula beti nork sustatu duen hori, hau da, nor den horren antolatzailea eta nor den horren hartzaile potentziala edo norentzako ari zaren entrenatzen ez, edo noren espektatibak betetzeko ari zaren moldatzen zuk egineko zenuken hori ez, eta uste dut hor ere komeni dela azpimarratzea badaudela bertsolari batzuk, Uxua Elberdi iruditzen zaitu adibiderik argiena ez, urte asko dara matzatenak leia esparrutik kanpora, baina etengabe jarraitzen dutenak bertxotan egiteko beste modu batzuk ikertzen, euren burua beste puntu batzuetara eramaten, eta niretzako gauza oso interesgarriak egiten, ez daukatelako marko hori, ez, txapelketaren testu inguruan agertzen dena, ez, osoiko aria izaten azken urteetan adibidez, bakarkako ariketetan 3 bertso beharrean, bain bat bertso laburrago kantatzea segidan, edo koplak bakarrik, eta uste dut hori adibidez, badela, agintzaion aportazio bat bertsolaritzari, lehiaren ikuspegitik apartatuta bezala, ez, baina, bueno, badago erralde bikotasun hori. Bai, azkenean, pentsatzen dute, kultur sistemetan oroar lehiaketak jokatzen duen papera da hori ez nolait kanonak ezartzea ere bai, ez, bertsolaritzan edo literaturan ere bai, edo norabide batzuk markatzea, bai estilistikoak, bai generaldetikoak, edo denalakoa, ez, esate baterako ez dakit, Eusko Jaurlaritzak idazketarako atertzen dituen diru laguntzen artean, bakarri daude ipuinak, helduen zerean, bakarri daude ipuinak idazteko orduan bapaten, jende mordoa ipuinak idazten, ez dakit horren atzean, bueno, badakit horren atzean ez dago hausnarketa bat, edo hausnarketa bat baldin badago, ez dago hausnarketa serio bat, ez dakit zergatik ez diren ematen laguntzak novelak idazteko, edo poemak idazteko. Baina noveletarako badago, eleberri motzak badago bat. Eleberri motzak. Bai, hori da, ez? Baina poesiarako ez dago. Ja, poesiarako ez dago. Ez eta ez dago, ez. Osa zanut, eta gero, eta ez hori bakarri, baizik, eta gero genero hoietan oso ondo sartzen ez diren gauzetarako, ez dago. Ez, eta gainadea ipuinak eta eleberri motzak batera, baita ere, orduan da pixkat narratiboa, ez hegemonia narratiboan sartzen dan hori. Bai, orduan azkenean da lehiaketak edo lako zeak ere bai, horretarako erabiltzen dira. Karo, kontua da, ondo erabilita daude, edo ez, hau da, ondo erabilita baldin badaude, behar bada interesgarria da, izan daiteke, azkenean, bueno, kanonak existituko den gauza bada, hobeto dongoa, edo txarrago, edo lo que sea, ez, pentsatzen dut, kanon malguak, edo kanon diferente asko egotea interesgarria izango litzatekela, edo gutxienez, horren atzean hausnarketa bat egon dadila, ez, norabide bat, edo dena alako bat, ez, eta, bueno, behar bada hor ere badoka bere papera lehiaketak, edo ez dakit. Hartu zu karreria eta ja. Momentu batek pentsatu dut ez gara guzten ari ametxe bera galderak egiten. Oso ongi. De hecho, orain datorren galderak ja ez dakiz zentzurik den, baina, bueno, egin dizuet hori eta hurrengoa, eta erantzun nahi duzuenari. Segitzut pixkat galdera trampatiekin oraindik. Uste duzuen lehiaketa edo sariketengatik ez balitz zaudeten lekuan egonen zinateketela, hori batetik, eta ez zaiten beste interesatzen ja, baina bigarren hau agian bai. Eta zein puntaraino erori zaiten zuek ere trampa horretan, eta epaitu edo sailkatu duzuen zuen burua, edo kokatu duzuen zuen burua, eta beste jende bat ere horren arabera. Nik erantzungo dizut, aurreko galderan bezala, hau da, nien nintzateke egongo nagoen lekuan, sariketengatik ez balitz, baina ez dakit, behar bada leku interesgarriago batean egongo nintzateke, igual. Lehenengo, baieztapenaren lehenengo partea ez da butade bat, esan edut nik argitaratu nituen lehen biliburuak, sariketa batean argitaratutakoa dira, eta ondo dakit, lehenengo liburua sariketa baten bidez argitaratu izan ez balitz, ez zuen argirik ikusiko, eta bigarrena ere bai, sariketa bat irabazi zuen, argitaletxe batek atzera bota ondoren. Orduan, behar bada, bigarrenak ere ez zuen argirik ikusiko. Orduan, argi dago sariketek, bueno, nire kasuan bintza, bete dute funtzio hori, ez, eta nire bai hor badago hausnarketa txiki bat, igual ez da, baina, bueno, igual joango naiz beste leku batetik, baina gero itzuliko gara horra, labur, ez. Nik uste gauza interesgarri badagoela hemen sariketekin literaturaren kasuan, eta da normalean, naiz eta gero eta gutxiago, baina garai batean ala zen, sariketetako epaimaikideak idazleak dira.
Normalean, egia da, gero eta gehiago, argitaletzetako arduradunak ere sartzen diela, sariketetako epaimaietan. Baina nire hori interesatzen zait, nolabait, ez? Pentsatzen dudalako behar bada, irizpideak, nire kasuan ala izan da. Irizpideak desberdinak izan daitezkeela behar bada, idazle batek daukana, eta argitaletzeko arduan batek izan dezakeena. Eta orduan, behar bada hor badago beste bide interesgarri bat, ez? Baina egia da, gero eta gehiago ikusten dituzula, iragartzen dutenean, nor dagoen, ze hori ere uste dute arazo bat dela, ez? Epaimai kideak zeintzuk izango diren ez esatea, edo ez dakit, baina, esaten dutenean, behintzat, gero eta gehiago ikusten dituzu argitaletzetako arduadunen izenak, eta, ez dakit hori ere kanona ez dutzea, ez ote den, baina, Bai, nik ere esangoet baietz, ez nintzatekela, ez dakit galdera nola zagon formula autoroan, ez dakit bai bat edo ez bat dagokiz, baina bai, ez nintzateken nagoengo orain nagoen lekuan, ez banu sariketa bat iragazin, ere kasuaren 2012an igartza sari irabazin nuan, eta, zuk irabazin nuen sari horietako bat ere igartza. Bai, igartzan. Eta, bai, eta niretzako gainera, bai Oianak eta bai Mikel Kurruzunorekin adibez lotura eduki dute, baina nik ez, eta arduan niretzat izan zen oso iristeko modu bat bapatean mundu hortara, ez? Eta nik ez nuan idazten nola errutinaz jarraitzen eta errutinaz idatze gabe, baina garai hortan areta gutxio. Eta orduan aurkeztu nintzen horra, eta hor bapatean izan zen aukera, eta horla sartu nintzen, da jendea ezagutu nuan, eta orain hemen nago. Egia da ez dakidala zer egin izango nuken, ez banu jarraitu zen banu beste bide hortatik. Eta gero lehiaren kontua ea nik nire buruari edo bestekin edo esango nuke lehen aipatu deten beste horri helduko diot, eta bai, inbidia, beste batzuk atera dutelako zerbait, bereiek ateratzen ni ez, inkluso ni hobean ez, bereiek zegatik beraie dakatesari bat danik ez, hori dana, bai, pasada. Eta, uste ikaskizun badala, eta nik horregatik uste berezik iskartu nuala kontrako eztarritik liburuan aipatzea beraiek hori, inbidiarena. Gainera iruditzen zait, berezik indartsua elkarrekin kantatzen duan jendea dalako, eta nabaritzen da baitere hori esan orduko landutako zerbait zala, aurrez ez. Eta bai, uste dute... ez da lehiaren berdina, baina bai da nolabait, beste maila igual intimoago baten eta ez, sortzen dana, baina egon daiteke horre inbidia hori, injustizia sentipen hori ikustezunen ez dakizein saritu dutela beste norbaitez, eta uste hori badagola, eta esan behar dala, eta batez ere, uste hori berbideratzea eta beste leku politago batzuetarantz bideratzea guai dagola, ze kalte egin diezaiok sortzen ari zenan horri nik uste dut egin zaitzake blokeatu edo egin zaitzake oso erreakzioz sortzera eraman, eta uste idazketan eta beste arte disiplinetan ere bai, azkenean emateko daukaguna bakoitzak zeoze izango da, ez? Edo inkluso taldean ari baldin bagara ere, talde bakoitzak emateko daukana zeoze izango da, eta ekarproiok elkarren nebaresgarriak izan daitezke, eta baldin badago hartu eman hori, besteek zuk esan dezuna, ez? Osea, besteek ikusten dezu baidiala beraien apustu egotzen, da esan dezu, nik ere nire egoko dut, eta gian zure apustu egotzeko modua, da modu oso desberdin baten, ez? Eta oso gauza desberdinak atera daitezke. Orduan hori, baina inbidia ukidiot jendeari argita garbi ez desango zeini, baina... Nik ere uste duten intzatekela egongo, baina uste dut galdera horren parterik interesgarriena ez dela inbeste gure bizipen propio ez hitz egitea, baizik eta ikustea lehiaren ondorio bat dela arrakasta, eta beste ondorio bat egitekela porrota, ez da. Eta igual gure ibilbideetan lehiak bete du funtzio bat positiboa, edo eraman gaitu beste leku batera, ez, interesgarriagoa edo ez, baina eman digu leku bat euskal literaturan, bertsolaritzan, X, eta agertu gara plazara, eta eman digute legitimidade batez, umea agona da, neskatu agona da, ikusi, irabazi duzak zer, eta deitu jozu, ez? Baina, zema jende dagoen
ez da, lehia biziko duena frustrazio totaletik, ez? Eta bezitza guztia aurkeztu ez dakit nora, eta idatzi puinak eta lehiaketak eta begak eta ez dakit zer, eta ez jaso inungo errekonozimendurik orduan, lehia ere gorput batzuk, diskurtso batzuk, artea egiteko modu batzuk ezabatzeko formula bat dela ezin dugu aztu, eta horregatik uste dut galdera interesgarria dela ez, guk ze privilegiotik hitz egiten dugun kontzientzia hori hartzeko. Ez que ze hona zera benetan, porque hasi da hitz egiten da pentsatu, orain esango du, galdera horren zatirik interesgarriena da, zein ez dagoen hemen, ez duelako, sariketa bat irabazi eta hori esan du. Bai, itzela, gainera, nik esango, osea, horrek argi erakusten du ez, oianak esan duen bezala, ez? Osea, lehiaketak ez daukala zentzu handirik egia esan, ez? Eta ez duela, bere aportazioa bat da, baina oso urria da. Eta beste modu batzukoen bardia, ez? Osea, ni pasatakoa naiz sekulako frustrazioak ere, bai. Osea, baina sekulakoak. Nik beti esaten dut, ez dakit, 3, 4, 5 sari irabazi ditut, baina galdu ditut 20. Osea, zan, sariketa, edo diru laguntza, edo ez da gizein eskatu, ez da gizer, eta garai batean, gaur, orain beste leku batean nago, orduan beste leku batetik hartzen dut. Claro. Eta ez dut hartzen inbidetik, baina garai batean, jakina. Esaten nuen, baina nola irabazi du tipa honek edo tipo honek, eta nik ez. Eta hori baino okerragoa dena, nire kasuan behintzat, ez, esatearena, jo, ez dut balio honetarako. Irabazi honen, orduan hau ez da nire, bide hau ez da niretzako, edo ez dut, ez dakit idazten, edo ez da inori gustatzen, nik idazten dudana, edo, claro, ez da jo gustatu irutip hori. Azkenean, gero, pentsatzen dut, basoa zela, nolabait, gauza batzuk ulertzen ere bai, tokatzen zaizunean barrikadaren beste aldean paimaikide izatea, are gauza gehiago ulertzen dituzu ere bai, ez, lehiaketen funtzionamenduaren inguruan, eta orduan, baina egia da, oso gogorra, ni oso txarto pasatutakoa naiz, kontu honekin. Bai, ni adibez, oinain izango goratzen, nire lagun batek ere eukidu esperientzia hori, gauzak lekuetara biali eta ezetz, eta, asko konpartitzen ditugu gauzak elkarrekin, eta berak momentu batzutan harritu egitezan, zenik esaten nionean, nik ere nauzkala horrelako inbidiak eta zalantzak eta gauzak, eta esaten zian, jode, baina zuk badakazu rekonozimendu bat, ez? Eta argita garbi hortik jabetzen naiz, hortik ari naizela, eta hortik ari gala dena baitere, hemen gaude, da ditu digute. Baina bai, aldi berean ere frustrazioaren zera hori eta ez du, jarraitzen dugu denok sentitzen hori, baina batzuk alde batean, beste batzuk bestean. Bai, eta gero baitere, jarraitzea, erraixa da, ez dakizen batez ezko jasota gero jaustea hortik eta esatea, nik utziko eta hau, eta oan ez dakigu benetan zegoen liteken orain bertan plazan. Bai. Beste dinamika batzuk egongo balia, ez? Gainera oroar sortzaileak beti dramari oso emanak gara, ez? Eta orduan egiten ditugu olako, ez, gehiegi, zera, ez, importantzia gehiegi ere ematen diegu gure buruei, eta, ez? Bai, irabazten dugunan eta baita galtzen hori da. Osea, ezinbesteko baldintza da, zuk pentsatzea garrantzia dakazula, pentsatzeko nik orain publikatuko, nik idatzi deten zerbait, eta jendeari interesa, osea, bi aldeak dira, ez txamponaren bi aldeak. Aterako nahi segundu bat, nire aurkezle paperetik, eta portatuko nire arealetxoa. Nik asko zeren maila lokalagoan, baina Iruñeko udalak badu egile berriendako literaturliak eta bat. 19 urte nituenean, bigarren saria eman zidaten izan zen, pasada bat niretzat. Eta horren ondotik, ez dakit, 2 urte beranduago, berriz aurkeztu nintzen, aipamena jaso nuen, eta aipamena zenez, irutu zitzaidan, oso gaizki zegoela, oso lotxagarria zen, eta ditu nuen uko egiteko sariari. Lotxa ematen zidalako, klaro, gero hori argitaratzen zen. Eta orduan, de repente, 19 urterekin bigarren saria, eta 22rekin aipamena, eta gero ikusten nuen, Dios. En fin, sartzen naiz berriro. Bai. Sartzen naiz berriro nire paperera. Oso adibideon bat da. Bai. Norbere dinamikak ulertzeko, eta bai. Bai, baina pentsatzen dut hori, niri behintzat orain gehiago pasatu zait behar bada horregatik, orain beste leku batean naholako, ez? Baina orain dela ez asko, geratu nintzen bigarren lehiaketa batean. Eta enuen sentitu, zetxarra naiz, edo irabazi duena baino txarragoa naiz, edo ez postu nintzen irabazlearen gatik egia zen, eta ez nuen hori sentitu beste gai batzuetan,
jakina. Eta inkluso orain igual gauza batzuekin igual ere bai, baina nire burua ez dakit sorpresa hartu nuen horregatik, ez? Nola esaten duen, bueno, pues ez dut irabaziz ez gertatzen, eta ez dakit zeinek irabaziz, eta posten naiz pila bat gainera, osea. A ber, batzutan lehia hortan ez irabazteak baldin badakar proiektu ez dela gauzatuko. Ze balitz ez dela horren araberakoa, zen nipetxean dut orain nire zuhitzeketan egin nire interpretazioa egin dut. Orain igual, nola pasatzen zera horrek inbidia matetik edo frustrazioa sortzetik, postera beste pertsonangatik. Ziurraski igual jazu zure proiektuak martxan baldin badago, eta zuk egin nahezuna martxan baldin badago, erresago posten zera besteengatik ere bai, baina askotan frustrazio hori ez da, zeba berari, baina zeba berarrek, berari eman izanak, esan nahi zure ez dela emango, eta zure ez dela aterako, orduan frustrazioa da, nerea zegatik ez, ez? Bai. Eta, bueno, dakatzen jazo baina ez dela psikologia aholku merkeak ematen, baina ezagutzen hautene badakite. Egia da, inbidiaren kontu honi aurre egiteko eta kontrako estarritiken aipatu duzun konturrekin ez, oso garrantzitsua dela, benetan harremanak izatea gure lehiakideak diren horiekin, kolektiboki pentsatzea, politikoki lehioa hori zertarako interesatzen zaigun, zertarako ez, eta uste dut bertsolaritza feministak eta bertsogintza transfeministak hori aportatu digula, eta aportatu digula marko bat, eta gure inbidiekin, eta gure mobidekin, zegoerez gara perfektuak, baina, beste pentsamendu marko bat zailagoa dena literaturara aplikatzea, ze gure kasuan, zu bigarren geratzen bazate beste lehengo, bioi egiten digute txalo, ez? Osa, ez dago, zerarik. Beste ondorio batzu ditu, tal, baina, badago hor, zera bat. Baina markoa da importantea, ez? Eta lehiaketa bera ere marko horren barruan egongo balitz, denok postuko ginateke gehiago ere bai, ez? Hau da, lehen esan duguna, ez? Lehiaketak izango balu zentzu bat, norabide bat, pentsatuta balego, egongo balitz kultur sistema baten norabide interesgarri, aberazgarri baten barruan ere bai lehiaketa denok postuko ginateke askoz gehiago eta frustrazio iturri txikiago izango litzateke ere bai, ez. Probestuko dut oraino heldu garela, bertso mundua aipatu da bastante, lehen aipatu dugu ere senyora Sariketa, Danel eta Oiana horri bilizarete nahikotxo, ez dakit, kontatuko dugu ze pixkat zertan den, zer planteatzen den, zer ez duen planteatzen. Senyora Sariketa da, orain dela 5 urte sortu genuen, lagun batzuek sortu genuen bertso sariketa bat, eta probat paradoxikoa ematen du planteamenduak ez, lehiaren kontra sariketa bat planteatu genuen zergatik, interesatzen zitzaigolako ikertzea lehia horrek gugan zer sortzen duen, zer nolako dispositiboak aktibatu ditzakegun lehia horrek guk nahi ditugun formak izan ditzan, orduan egin duguna da 5 urtetan, probak egin eta 5 sariketa egin ditugu azken 5 urtetan, bakoitza diferentea izan da, eta joan gara probatzen, nola funtzionatzen duten gauzek, eta orduan epai irizpideak aldatu ditugu, bakarkakoak, adibidez, norbera kantatzetik, kolektibora, binakako bakarkakoak planteatu genituen, beste urte batean bertsolariek eurek bozkatzen zuten nor pasako zen urrengo fasera, egin ditugu planteamendu diferenteak, beti emakume eta genero disidenteak diren bertsolariekin, eta tokian tokiko talde feminista edo transfeministekin elkarlanean. Eta uste dut, aportazio interesgarri bat egin diogula bertsolaritzari, gure txikitik, bentsat ate bate irekitzeko edo esateko planteamendu batzuk probatu daitezke ikusteko, ze lehia mota izan daiteken interesgarriagoa guk desio dezakegun bertsolaritza horren eraikuntza prozesuan. Ez dakit, igual. Ni oso bigun jartzen nahi, senyora Sariketari buruz hitz egiterakoan, esan dezutan inagon ja. Oianak esan duan hori guztia hola da, uste dute txalo bero handi bat merezi dutela, batez ere horri biledian bertso munduko pertsonek, ere datoz lehiaketak egitetik, eta gainera batzuen kasuan, naiz eta 22 urte euki, daramate lehian, 12 urtetatik, edo holakon batez. Eta orduan esan nahi, esperientzia dagola, eta gainera lehiatu behar dezu 15 urte dauzkasunean, esan nahi. Ni 15 urtek ira nintzen, gasolin entzuten. Eta
Eta hori, nik niri senyorak eman dian, ani izan gabe bertso munduko pertsona bat, osea, bertso zalea, baina bertso zaletu naiz pixka senyorarekin, eta aipatuko nuke bereziki aurtengo edizioa. Aurtengo edizioan, Uxue Fernandezek egindako, indela urte batzuk egindako proposamen bati tiraka edo, egin genuna izan zen, ez gaur egun plazan ari diren bertsolariei deitu, baizik eta inoiz bertxoten aritu, eta utzia daukatenak, edo ez dutenak uki plazako jardun egonkorrek. Eta oso fuertea izan da, benetan. Osea, oso, niretzako izan da super unkigarria, eta hain justu ere, hemen hitz egiten ibili geran, osea, hor zeuden adibidez, lehia ondo atera etzaienak. Batzuk, ez? Eta bapatean holtzara bultatzen dira, eta bapatean, eske bertxotan egiten dakite, ze badakite. Eta sekulako saioak entzun genituen, eta harrigarria, osea, pixka tristea zen harritzea, ez dakik guztenatik harrituko inan, baina pasada bat izan da esperimentu moduan ikustea, ez? Ezabatu den hori berriz ekartzen duzunean, oso egin justoa den horra agertzen da benetan, ez? Bai, eta uste bait ere sortu duela, adibez neri dagokidan partean, bertsolaritza beste hori ere izan daitekela, osea, beste publiko batzuntzako saio batzu dira, nik askotan esan den, txapelketako saioak egiten zaizkit luzeak, gero gauza politpila bat dituzte, ez dakize, baina orokorran ezan ere bertsolaritza mota gogokoena, eta aldiz, saioak zenbat eta batzutan zenbat eta konkretuagoak izan gehiago gozatzen dut. Igual ez nere gai izan ezarren, igual jendea sartzen dalako, eta ez dalako ez dakit, uste erresago da baitere igual kantatzea olako gai konkretuago badagonean, hau, beste gabe aldezuen moztu. Baina bai, aurtengo, osea, sortu du publiko bat, eta aurten Iruñako finalean, gure lagun batek, esan zuan, orain ulertzen dez egatik hain beste tema bertsolaritzakin, bera ez zaio gustatzen bertso saioetara jutera, berdin zitzaion, eta batean juntzan Iruñako finalera, eta esan zuan, karo, eske hau baldin bada, eta orduan, ez da hori bakarri, baina hori ere izan daiteke ez. Eta horra adibidez, karo, aparte bikoteka izan zala baita ere, osea, kasu hontan. Eta hori uste horrek arpen asko egin diala, nien ez gai neurtzeko hainbeste bertsolariei edo gai jartzaiei eta bertso saio bat dakarren guztian dabiltzan hoiei zelako ekarpena egingo dien, uste baietz, osea, uste arrasto bat utzi dula, baina entzulean partetik adibidez, bai. Eta gero lehiaren kontu hontan guztian, uste ekarpen hori aurtengoa izan dela oso, bai, nabarmena. Jasoko dugu eta idatzeko dugu txukun. Zuk, Mikel, 30 urte dara matzazu urruzun horren bueltan, edo behintzat lehenengo harreman hori duela 3 marka izan zenuen. Pentsatzen dut, gaztetan irabaziko zenuela, eta ordudanik harreman mantendu duzula, gaur egun arte, zabiltzala, koordinazio lanetan, ez dakit paimaikide gisa ere bai. Gaizara ikusteko duela 30 urtetik ona egin den bide hortan, ze egon diren aldaketak edo... Egia zan, nik ikusten ditut gaur eguneko gaztengan aldaketa asko gure belaunaldearekin alderatuta, guri tokatu zitzaigunarekin alderatuta, gu justo irabazi genuen Lubaki bandakoen ondoren, esan dezagun, eta gure belaunaldian, esango nuke oso modu, elkar ezagutu genuen jende asko, gure belaunaldikoak, gero etorri zirenak, baina hori idazletzan beti biligara oso frankotiratzaile bezala, ez da. Eta gaur eguneko gazteengan ikusten dut badagoela kolektiboaren inguruko hausnarketa oso interesgarriak daudela. Eta ni neu ere oso flipatuta geratzen naiz, eta ni beti aldarrikatu dut, nolabait literaturak nire ustez balio sozial handia galdu duela, hain zuzen ere horregatik, osea, komunitateari etzaiolako egiten ari behar bada, egin beharko liokeen ekarpena, nolabait, eta ikusten ditut gazte hauek eta azkeneko burruzunoko irabazleen artean sortu da B banda adibidez, eta B bandakoak ari dira, nolabait, idazketa kolektibo moduko bat egiten, eta argitaratzen dute argian zutabe bat, eta sinatzen dute B bandak bezala, ez dute bakoitza bere izenean, ez da gizer, eta gainera horren inguruko hausnarketa egiten dituzte, horri balioa ematen diote, orain
hoien ondoren, beste gazte batzuk, Urruzunokoak sortu dute izanenga aldizkari digital bat, ez? Eta haiek ere kostiente dira, sortu dute, haiek badakitelako badaudela gazte asko Urruzunora aurkezten dienak eta irabazten ez dutenak. Orduan, gazte hoiei ere nolabait, haiek lortzen duten, bueno, privilegio txikitik azkenean, baina privilegiotik nolabait edo beraien izena edo badutela zera bat, sortu dute aldizkari bat denek publikatu alizateko, beste gazteek ere publikatu alizateko haien lanak, ezta? Eta nik hori ikusten dut, eta ia zen aluzinatzen dut, ez? Badutelako kontzientzia hori, badutelako ez dakit elkarlanaren edo komunidadaren kontzientzia hori, literaturan urte luzez eman ez dena, ez? Esango nuke, eta badatoz horrela, edo behintzat azkeneko belaunaldietan ondak ezka hori, eta nik uste dut hori oso posgarria dela, eta segurazki, senyora sariketan komentatu zena, bezala, segurazki etorreko dira beste molde batzuk, demostratuko digutenak, ze gauza interesgarri etor daitezken beste bideo batzuetatik, ez, igual. Oianek bestela zuzenduko nau, baina esanen nuke bertsoa epaitzerako orduan, neurria nahiko gauza objektiboa izan daitekela, ez dakitea, guztia esaten dut pixkat gago txartean. Olako neurgailu objektiborik uste duzu egon daitekela literaturan, igual epaimaikide gisa egon zareten on aldetik, osea, beste alde horretatik erraza da iristea olako irizpide zerrenda bat egitera? Irizpide oso basiko batzuk gorrotu esatea, baina, pixkat gramatika normatiboarekin eta puntuazio normatiboarekin eta horra guztiak zer ikusia dakatenak egon daitezke, baina normalean proiektu interesgarri guztiek daukate hori nik uste dut. Eta ni ez naiz akats ortografiko batzuengatik proiektu bat atzera botako, hori editore batek konpontzen du, hori zuzentzaile batek konpontzen du, esanet. Orduan, hortik arago zaila iruditzen zait. Nik eukieten esperientzia Eusko Jaurlaritzako diru laguntzetan egon naiz epaimaikide, eta hor zorionez ari baino gehiago ematen da. Eta nire harridurarako esango nuke kontsents bastanteko bat etorre ginala. Ez nuke jakingo esaten irizpidea zein dan, zeda testu irakurtzen duzu, eta nire irizpidea izan, aurkeztu behar dezu lagin bat, aurkeztu behar dezu baitere azalpen bat, eta nik adibez beti nik lagina puntuatzen nuan, eta gero azalpena, niretzako laginak balio baldin bazuan, azalpenean denboraren planifikazioa ez egotea, niretzako etzan. Ez, igual hori izan daiteke idazlearen ikuspegia eta ez egitaletxeko ardura barena. Edo hau nola sartuko dugu gure, ze bildumatan sartuko dugu bezalako kezkak ez nazkanez. Baina ez nuke jakingo esaten. Lotzen zaitu zerbait, edo ezakit, niretzako bizirik egotea iristen baldin mazait testua, igual egon daiteke testu bat hobeto idatzita, baina niretzako ez dagoen bizirik, eta baina hori bullet point batzuekin sistematizatzea oso zaila da, ez dakit. Baina bai daka sentsazioa adibez, nirekin baitere hori, ematen ditugulako hainbat sari, baten bat geratzen da, nik emango niokena sari bat geratu da kanpoan. Baina, gero ere da urtearen arabera, igual dizten dira 10 proiektu sariak emalako alkoholitzaizkiekenak, baina malguagoa balitz, agian emango litzaieke, hemendikan, uste dezunak proiektuak aurrera egin dezakela, eta aurrera atera beharko lukela, hainbeste sari. Baina, karo, ez da hola, ematen dira 6. Urtero, ez? Bai, azkenan nik ere hori gauza bera zango nuke, ez, badago minimo bat, eta irakurtzen ari zarena literatura dela ikustea, nolabait, ez da? Baina, karo, hortik aurrera, pentsatzen dut oso irizpide subjetiboak sartzen direla jokoan, ez, zu nor zaren, zuri zerk mugitzen zaituen, zerke harritzen zaituen, edo zer gustatzen zaizun, edo zer ez, eta azkenean, egia da, testu batetik bestera aldeak egon daitezke, baina bat bakarra aukeratu behar den kasuetan, nik uste dute, ez dakit, horra iritsiko diren, edo azkeneko txampara iritsiko diren, ez dakit, demagun 10 lanetatik, da, nik esango nuke, txampon bat airera bota, eta honek irabazi du kasu askotan, esan nahi dut.
oso zaila delako momentu batetik aurrera, nik pentsatzen dute zinezkoa dela, esatea, hau baino beha da, hau gehiago gustatzen zait, honek ez dakiz zer, baina egongo dia seguro 10 lan, seguro gutxien ez 10 lan, mereziko luketenak saria irabaztea. Bai. Gero, niretzako adibidez, señorari helduta, claro, señora sariketa sortu zan, helburu batzuekin, oso garbi, eta sariketa hauetan sorkuntza nahi da lagundu, baina zein da literaturan helburu sozialan ez bultzatu, ez dakizena ez bultzatu, eta hor sartu dira borroka soziala batzuen ondorioz, beste irizpide batzuk, baina batzutan batzutan emate dute emaitzari, baina bestatutan igual petxetzen duzu, ez dute inbeste eman, ez? Orduan, karo, irizpideak ere, adibidez nik uste igual deseroso sentiarazi dian gauza bat, naiz eta gero azkenean atera dian lanengatik naizen da eso sentitu, baina ikusten dituzu zenbat puntu eman bar diozun gauza bakoitzari, eta esan dezu, nik hau ez den da horrela puntuatu, edo ez? Eta hor ez dago hausnarketa bat, edo neri behintzat epaimaiki deitu diatenean nien ez egon sortzen irizpide horiek. Ez dakit lan hori hartuko nukeen ere, ez nago esaten. Baina, hori eta adibidez, epai irizpideak berrantolatu zianan senyoran, hor zeuden helburu batzuk oso garbiak, eta horren arabera izan... Ez dakit nola esan. Gainera administrazioaren burokrazian azten denean literaturaekin ez eta... Claro, Excel batera gamar dezu dena. Eta Excel batera pasa behar duzunean testu literario bat, ikustut ez dagoela munduan gauza absurduagorik, gutxi gongo dira. Gero elkarrezketa badakazu, elkarrezketan erabakitzen da, baina Excel badakazu oinarri moduan. Orduan... Urrengo gauza absurdo nahi izan diateke bertso bat batetik 10 puntua. Bai, hori da, gauza bera da, ez batean ez dakizer estilistikoa 0-tik 5. Claro. Claro, baina zer da 0, zer da bat, zer da 3, zer da 4, ez, osea... Bai. Eta igual ekarpen batzuk ez diak abitzen Excel hortan, desde luego ez diak abitzen Excel hortan, ez? Eta ez dakazu... Bai. Erantzun dira zue aurretik inaundi batean, baina asko esaten da, ez? Nor bere buruaren kontra lehiatzen da, eta ezak izupuntaraino den, ez polit geratzeko esaldi horietako bat. Zuek galdera egiten badio zuen buruari, noren kontra lehiatu naiz, batetik zein da erantzuna, eta bestetik ea zalantza sorrarazi zuen pixka bat edo kezka edo beldurra, zuk epatu zu pixka danele, baina nik okupatuko dudan leku hau, beste batek ez du okupatuko. Horrek ea pixurik izan duen inoiz. Nik horatzen dut, ez dakitze sariketan, igual hemen Donostia, kutsa sariketan, eta ez dakitzer, uste dute igor nintzenean saria jasotzera, eta esan nuen lehenengo gauza, ez dakit, ez nuen gehiagi pentsatu, behar bada pentsatzen baldin baduzu, esango dute, zerari da hori esaten ez, baina uste dute, esan nuen lehenengo gauza izan zela, irabazi ez duten guztiek, seguro merezi zutela nik bezala irabaztea, eta izan nuen pentsamendu hori, nolabait, ostia, nik irabazi dut, baina, joder, zema jende ongoa, ni bezala, beste kasu batzuetan, frustratuta ez duelako berak irabazi, pentsatuko duelako, eta nien naiz persona hori baino bea, nire testua ez da persona horiena baino bea, baina justo kasualidadea hori izan da, eta ni egia zan bai, momentu batzutan txarto pasatu dut pentsatzen, leku hau okupatzen ari naiz ni, eta zenbat ez ote dien okupatzen ari, eta txarto pasatzen, inkluso karpen superinteresgarri batzu, behar bada, trabatzen ari naizen, nola bait, ez, bueno, betiko lehenko zeraren egoa, ez da horren besterako, segurazki, logikamente, baina nik bai pentsatu izan dut hori, eta egia da zeure buruaren kontra lehiatzarena pizkat, bueno, ondo geratzeko igual esaten den kontua dela, baina, bueno, nik batzuetan bai sentitu izan dut, ez, eta lehen aipatzen genuenaren bidetik, bueno, nahi duzu, ez dakit horrek rekorrido askori daukan, baina, bueno, ez gauza ikasi badena, ez Celestinoen gana itzulita hasieran, ez. Bai, nahi duzu pizka bat hobea izan, ez, hobeto egin, hobeto idatzi, eta orduan, saiatuko naiz gehiago, lehiaketa hau zailagoa da, edo jende gehiago aurkezten da, eta orduan, venga, honetara bidaliko dut, eta horrela egingo dut hobeto, saiatuko naiz gehiago, inbertituko denbora gehiago. Bai, badago, bueno, nire kasuan bai egon da hortik ere bai, baina hori, ezakit horrek ibilbide luzea edo interesgarria daukan, ezakit. Egia da, artean beti dagoen gatazka ez, edo pertsonaren oinarrizko gatazka beti dela,
esan nahi duzuna ez dela inoiz esaten duzun hori ez. Eta orduan, horra, esaten duzuna, esan nahi duzunetik alik eta gertuen egoterako bidean zure buruarekin daukazun lehia horretaz ari gara. Orduan, existitzen da, bai, baina normalean beti lehiatzen dugu gure adinkideen kontra. Gure oso antzekoak direnen, ez horrela sustatzen da, ez? Osea, bertsolaritzan nik oso argi ikusi dut hori, nire adinkideak eta probintziakideak izan dira nire lehiakide gertuenak, ez? Edo nik etxean bertan izan dut, nire aizparekin harreman hau, ez? Biok izan gara bertsolariak txikitatik, eta ni izan nintzen 15 urtarekin arrakasta izan zuen bertsolari bat, eta bera ez. Eta niretzako oso bertsolari antzekoak ginen gara jartan, eta biok genekien besteak estrakentatuko zuen denbora guztian, eta injustizia hori oso nik privilegiotik, eta berak beste txamponaren bezaldetik, baina oso gertu bizi izan genuen hori, lehiakide izatearena denbora guztian, ez orduan nik oso argi daukat, noren kontra lehiatu izan dudan, eta orain oso argi daukat noren kontra edo zeren aurka egin nahi dudan borroka, ez? Eta bueno, hori ere bada zerbait ikasten dena, eta uste dut gazteri ikasten garenean plaza publikoa hartzen oso erresa dela sistemaren inertziak gorpuztea eta egin nahi ez ditugun gauza asko egitea, eta uste dut pertsona bezala azten eta gure ideologia garatzen joaten garen neurrian horren gaineko kontzientzia hartzea eta horren gainean egiten duguna, egin nahi dugunetik aldik eta gertuen egoterako bidean jardutea dela egin dezakegun aportaziorik interesgarriena, ez? Esan dezuen horren arira nik, oso ados nago esan dezuenakin, esango dituzke, ez dakit bi edo 3 gauza, baina hasiko naiz. Bata da adibidez, norberarekin leia egeteana edo, uste dut, egia izan daitekela puntu baten, oianak esan duaren hildotik da, zuk badakizu zel buru jarri diozun zure buruari, eta horren arabera, hori da zuk nahi ezuna betez, da nire etortzen burura da, nik horren dela gutxi liburu bat atera dut, eta gehien aipatzen dizkiaten zatiak, jendeare gustatu zegoen jendeari gehien aipatzen dizkiaten zatiak, dia niretzako errexenak da, como ya, obviamente ere gustatu zaizu, eta nik adibezaka zati bat niretzako izan dela igual, nire lorpenik handiena, eta, bueno, aurrekoan zoka ipatu zenian, baina... baina beste batzuk ez dita inbeste ipatu, ez? Eta gogoratzen naiz, nik egin dutela berdina Garazia Arrulak atera zuan, noin dela 2 urte uste dut, oso ipuin liburu hon bat, lurraz beste, eta niri asko uste zean bere ipuin bat orkoa, esan zean, tipo, banekin hori gustatuko zitzaizula, batetik ezagutzen geralako, eta bestetik hori da dene gustatzen zaiena, da, niretzako da, bale, baina ala ere oso liburu oso ipuin ona da, eta gero beste ipuin zale sofistikatuek esango izkizu beste gauzak. Hori batetik eta gero lekua hartzearena eta bai, nik batetik, karo ez da bateri orain ez nago bateri hor, baina nik igartzera irabazen nuanean eta erraiak atera nuanean, bai uste hor kanpo faktoriak ere sartzen dira eta batzutan jartzen dizute zuzera loguai, eta orduan zaude leku guztitan, eta ez dakiz zer, eta hori ez dezu, horrek ere lehiarekin dalakazer ikusia, da hori da sistemak nola erabiltzen ditun, nola ahots batzuk hartzen ditun, eta zukutu egiten ditun, ez? Eta gero nik beste kontestu baten, baina Juana Doloresi elkarrezketa genionean baiteri hitz egiten zuen bere figuraren mediatizazioari buruz, da dibez, hausnarketa horiek oso interesgarrak irututu zaizkidan, eta uste hori ere bai badagola, eta horra dibez dagola zure esku, eta igual segunda zeda dinetan harrapatzen zaitu, desde nik neretik itzoen goen, niri harrapatu ninduna dinean, ni hori navegatzeko ez nazkan beste tresna, ez? Eta, bueno, gero eukidot komunidade eder bat, eta transfeminismoa eta gauza asko, baina batzutan ere tokatzen zaizunean hori ere bada zerbait. Igual beste asko gustora egongo liaken leku hortan, baina ni sartu nintzala pixkat inkontzienteago, harrapatu ninduen pixkat olatu bate bezala eta hori ninduan esan. Eta gero beste alde batetik, bai, hartzen dugun lekuari dagokenez, niri orain gaur egun, hor erraiak atera zanean, harrapatu ninduen pixkat, egin nuan alnuana, eta gero gaur egun, urte asko pasadia, 11 urte pasadia, eta badazkatu 16 urte, eta ikasi pixka bat gehiago, eta niretzako orain modua da, leku bat eskaintzen didatenean, da uste detenean nik leku hori bete dezake dela, saiatu
niretzako ekarpen bat egiten, nik egiteko ekarpena daukadan hori egiten. Eta beste gauza bat eskaintzen badiat, eta uste baldin badet, nik ez detela ekarpenik egingotan, ari eskaini diatela ni ezagunagoan izelako, saiatu beste pasatzen eta soltatzen aukera horiek, ez? Eta baina ez dakit, orain adibez berrian zutabe bat dakati hilebetean behin, hemen saiatuko naiz hilebetean behingo zutabe hori izan dadin, ez da eguneroko zutabe bat, ez da lan iguala. Orduan esaten, pues irakurrieten zerbait, edo behintzat emango ez zerbait, eta ez hartzen emantzat hori, benetan esaten, ni naiz oraintxe bertan pertsona publikoa daukana sinadura bat, periodiko baten. Eta ardura hori hartzen. Ez izu pixkan nahazten, niri pertsonaki pasatzen zidarako batzutan, ez? Proposamen batzuk jaso, eta nik neuk daukat zalantza, ea benetan ari zaizkian eskaintzen ikustutelako gai naizela, edo momentu hortan nire profilak komen izaiolako, dena delakoari. Neri orain ez zaiten beste gertatzen, esango nuke, zeidan lehen beste gertatzen. Horregatik esaten dut, eskenik gara hori oso difuso daukat, baina nik uste torre eskaini ziatela dena, ez dago hemen garai hortan ezagutzen dituen pertsona bat, baina denean, eta orduan hor gainera faktore piloa sartzen dira, pertsonala generari lotutakoak eta beste, toan sartzen zera olako zurrunbilo baten, baina izan daiteke, ez dakit. Gai bada, eta erantzun desberdina gertatu egitezko, batean, nik uste zure buruakin lasaien egotea, ni momentu hortan ez nakan hortarako kapazidaderik, ez? Baina gaur egun segundaz ere eskaintzen diaten. Alere uste orain gauza perfilatuagoak eskaintzen dizkiatela. Baina ere denbora gehiago dara, gauza gehiago egin ditut, orduan, ez dakit. Nik esan duzuena nilotik uste dut interesgarria dela, ez? Estatukua erreproduzitzea oso erraza da, zan nahi dut. Bere ala sartzen gara gaztea zarena, eta gaztea zarenean ere bai, ez? Eta uste dut horregatik oso interesgarria dela hori ez, sortzea espazio horiek, sortzea iniziatibak, sortzea ez da gizer, beste balio batzuekin, beste interes batzuekin, beste helburu batzuekin, bertsolaritzan ari zareten, nik uste dut literaturan, justo samar, ez? Ez dago lako, nahi bauzu, ez dakit egon behar duen, baina ez dago lako lehiaketa bat, beste helburu batzuekin, beste sistema batzuekin, beste modu batzuekin, beste ez da gizer, ez? Eta uste dut hori egitea importantea dela, ez? Eta nolabait eredugarria dela, eta hor sartzen baldin bazara gutxiago erreproduzitu nahi ez ditugun gauzak. Ez dakiz zein den bidea, igual ez da lehiaketa bat, eta izan behar du beste zerbait, ez? Eta igual ari dira, nik esango nuke, gazteak nik susma dut, beste bideo batzuk, edo beste kezka batzuk dituztela, guk behintzat ez genituenak, edo nik behintzat ez nituenak, edo banituena, baina ez nekienak nola garatu, garai batean, ez? Eta uste dut hori izango litzatekela bai, hausnarketa kolektibo hori egitea, eta sortzea olako espazio batzuk, uste dut importantea izango litzatekela, ez? Hainitza petxatzen ez ezula hitzagen asko antzerkiari buruz, baina ez dela kasualidade iruditzen kezka guztiak ukitazuk ere jardun kolektiboago batera hurbildu izan, ez? Nik señorara hurbildu nintzen bezala. Bai, hasierako galderan nire hortan, ez? Egongo zinateke leku honetan, ez da? Eta nik askotan pentsatzen dut, behar bada, ez daukat literatura utzita. Niri idazta gustatzen zait, eta ni idaztetik nator, eta irakurtzetik nator, eta bar, Baina nik nire buruari behiratuta, eta ez da gizera, pizkat hausnartuta, badago autu bat literatura pizkat apartatzarena, eta antzerki mundura joatarena, porque literatura nik aurkitu dudana, ez da gauza gehiago daude noski, nik aurkitu dudana ez da izan niretzat oso edifikantea, ez da izan oso interesgarria, ez da izan espazio oso interesgarririk ez dute aurkitu geografikoki igual ere bai, pizkat bazterrean bizi naiz ere bai, behar bada, eta orduan ez dut izan behar bada, ez dakit ez, inguru bat literaturarekin oso lotua, nalakoa, eta gero, hori, ez ditut. Eta egia da, antzerkian, bai aurkitu ditu dela hori ez, lan kolektiboagoak, eta jende gehiagoren implikazioa, eta sorkuntza ere beste begi batzuetatik, eta beste leku batzuetatik egitekoa, eta hori, iruditzen zait, eta dinamikak ere, guztietan bezala daudenak, ez da, baina bai iruditzen zait igual interesgarriagoa, ez, eta ez dakit literaturan zein den bidea, baina uste dute hor badagoela bide bat. Ez que nik esango lukena da dibez nik literaturan daukadan komunidaden eri transfeminismoak eman diala berez. Bai, eta ez literatura. Ez literatura. Gero horren barruan, hortik ezagutzen dezun, gero transfeminismoan dago jende asko literaturazioa importa, baina
Hortik elkartu gero, oza, dakazu beste zerbait elkartzen zaituna idazketaz aparte, ez? Eta gainera horregatik, orduan ez da nire komunidade artistikoa ez da ertxiki idazleena, oza, bertsolariak eta idazleak dianak daude artistak, daude, karo, zen lotzen zaituna da ikuspegi bat, ez? Eta, bueno, igual ere horin sortzen edian kolektibo egiten ere bai badago edo, ez dakit. Bale, azken galdera bat eginen dizuet, bukatzeko. Eta da, Euskal Herriak duen tamaina izateak, afera hontan guzian alde egiten du, gure alde egiten du, edo kalterako da. Venga, nik korrontean kontraingoet pixkat. Zebetik jatzen gara txikiak ez dakiz zer. Eta, begira, irakurri noan, bihar galde bat hartu behar, eta irakurre gogoratu naiz aireportuan baten irakurren azkenengo liburuari buruz, deitzen Yellow Face, orain ez gogoratzen autorarena gero igual aldezue jarri nun bait. Eta hitz egiten du mundu editorialeko bakardadeari buruz, eta dia bilaguna idianak idazketa kreatiboko master bat egiten, eta bukatzen dute elkarren... Bueno, bai, osea, esan historio gotiko bada, ez? Eta ez dakit, bakardade hori iruditzen zait, askoz diru gehiago jokoan dagonean, da merkatu asko sartuago dagoenean, eta abar, gordinagoa izan daitekela. Ez dakit. Eta orduan ni baloratzen dut gauza batzutan, adibidez, merkatua inpresente ez egotea gauza batzutan hemen orain oianaren begira ikusten eta esangoet, aterako dio arantza bat horri, baina esker, baina hola sortzen da. Orduan ez dakit. Kontrakoa, esan duzu, korrontearen kontra zindoaz dela, tenera ustez hori zen erantzun logikoena. Bai, nik ere bide hori hartu nahi. Ez, uste nuala, ez korrontearen kontra mai hontan, baizik, eta ez lan dela, como eske txikia gera, eta ez dezkagu irakurleak, eta ez dezkagu irakurlerik, eta ez dekize, eta badakin hor. Bai, eta bueno, ikuspegi normatibo euskaldunaren arabera ere interesgarria dela oso ez, Europara zabaltzea, gure literatura, mundura zabaltzea, baina guretzat, sortzaileentzat, herrixearentzat, uste dut oso praktikoa dela Euskal Herria, zentzu horretan, esan nahi dut. Nik 15 urte nituenean nire idola maksima da Elizarri Ugarte zen. Eta orain nire laguna da, eta berarekin lagun bai batean hitz egiten ez. Me encanta praktikoa da. Baina, tipo termino horietara ekartzen. Baina eske, uste dut... Bai. Neri Joseba Iturriozekin gertatu zera, no? Nik irakortzen duen bere zutabeak, eta batean, nire laguna zan. Eta uste dut, oro harre, ari garenean harremanetaz, ari garenean sorkuntzaz, oso gutxi hitz egiten dugula praktikotasunaz, eta berez dela gure bizitzaren oinarrian egon beharko litzateken kontu da. Baina, bueno, beste baterako utziko dugu baina bai uste dut, ni ez banintz Euskal Herritarra eta beste helako estatu edo nazio batentzako egingo banu literatura, ez dut uste egingo nukeenik. Eta bi, ez dut uste hain interesgarria izango nintzatekenik. Hori esan da. Bai, egia esan txikia izateak baitu bere mugak, argi dago. Baina oso aukera interesgarria ditu, esan dituzenen bidetik ez, eta aukera ematen dizu, segurazki hori jende asko ezagutzeko, eta jende askoren artean gauza asko egina lizateko, ez? Bai. Eta beharroa da, egina lizateko gauza batzuk, beste kultura egonkor haundi pisutsuagoetan beharroa da, pentsa ezinak izan daitezkenak, edo enalakoa. Egia ere bai, kontrapuntu txiki bai jartzearen, igual, ez, komunitate txikiak bizkat, esperimentatzeko edo arriskuak hartzeko bai, baina igual bakarrik puntu batera ino, ez, pizkat mugatuago, kontrolatuago, denok elkar ezagutzen dugu, eta pizka bat ateratzen baldin bazara hemendik, denek behiratuko dizute, ura nora doa, ez, eta, klaro, denok elkar ezagutzen dugu, ez da gauza bera, ezagutzen ez duzun norbaitek esatea nora zoaz, ezagutzen duzun norbaitek, ez. Behar bada igual, hor egon daiteke zera hori, baina, aldi berean da arrisku eta aldi berean da aukera, ez, eta hori, interesgarria da, ez. Zerbait gehitzeko gogo zeratu zarete? Broma zen, interesgarria goarena. Zer manoan egia da. Bale, eskerrik asko iruroi, gozada bat izan da zuegin zutea. Esker, zuei. Zuei. Bai.
egin dugu topo hemendik kanpo. Eskerrik asko. Eskerrik Eskerrik asko, asko. Agur. Badabil Durangoko azokaren bueltako podcasta da. 3 damatxok ekoitzi du EITB mediarentzat. Guau plataforman jarraitu dezakezu, edo zure gustuko agregatzailean.